Guk zu, Pello, eguraldiarekin lotzen zaitugu. Zu ordea, noiz hasi zinen eguraldiarekiko lotura hori sentitzen? Irratiak erakarrita, ze bestela beti arantzazun eguraldiaren datua jaso eta apuntatu eta hori beti egin dugu. Baina irratian hasi pixkeana eta hortan irratian lanean zabiltzanak izan dira tramposa xamarrak ni erakartzeko. Zaletu zaituzte. Bai, eta udaran egiten nuena. Pello, zatik ez, gero, astean behintzat egingo deu, eta, astean behin egiten hasi nintzen, eta, baina astebururako nahi izaten dut, eta zeatik ez, eta, gero, goizean ere egiten hasi. Eta garai batean, bai euskarazkoan eta bai Radio Euskadi erderazkoan, Florencio Torrelledokin urtetan egonitzan, horrek lotzen ninduan, eta grabatuta uzten genuen eguerdian emateko, gero arratsaldean emateko, 7 saio ematen dituen eguraldiarenak. Grabatuta utzita, baina... Aste guztikoak behintzat. Bai, irratian egon zan, egunero hori entzuteko tirriatxo hori. Garai hartan eguraldia oso gutxi ematen zan, eta, Beharko zaletu orduan ez da? Beharko zaletu orduan, hainbeste egin beharreta? Bai, eta ja gero eguraldiarekin bizi naiz. Begira, mugikorra bai, WhatsAppik ez, eguraldia iragartzeko aplikaziorik ere ez. Etxeko gazteek eta ulertu dezaten, ze sistema erabiltzen duzuzuk, ze eguraldi datorren asmatzeko? Gaur egun mapatan zerbitzu handia daukagu, batez ere Miarritzaldeko zerbitzuetatik. Eta hor badaude zerbitzu batzuk 2 astetarako ere ematen dutenak. Nik hoiei ez dut begiratzen, ezpada halako batean hoiz eskatzen didatela. Eta adaleza ingo du 15 egun hauetan edo, orduan pixka bat ikusi. Baina, aste guztikoa normalean ikusten duzu eguraldiak tamarren ariarekin, hau hemendik jungo da, eta horrekin ja prestatuta zaude. Bakarrik gero kontuan hartu behar da, Euskal Herrian toki guztietan berdin apenas daukagun inoiz. Kostaldea da bat, gero errekalainoak dira, eta errekalainoak berak esaten du nun diran. Arantzazun ez dira errekalainoak, han beheran daudenak, eta hoietakoak Goierri aldean da, beti egon izan du dira, ezta? Eta hoiek denak pixka bat seinalatu, eta horrekin denakin, bakizu, hartzaiei esan da ezaiek ezu lasai, txindokin lasai hor euskia dezuan, bekoak izango dute gaur lan eta. Eguraldiari hola heltzen diozu, Euskal Herriko eguraldiari eta gustora, ze halako bariedade horrek ematen dizu begiratzeko eta bisitasuna, bera. Zure ustez, zeintzuk dira sistema fidagarriagoak, zuk zer horrek erabiltzen dituzunak, zuk egindako iragarpenak, edo telebistan gaur egunen ondoren datorren eguraldian emandakoak? Batzutan telebistari emandakoa ere kritikatzen dut pixka bat. Hauek nondik hartu ote dute... Auskalo. Hoi ez dela... Baina normalean oso zuzen da biltz. Eta gaur Euskal Herrian daukagun eguraldi zerbitzu mapetan da, ez dakit, Espainia guztien ez dago berik. Oso ondo emana dago, eta orduan begiratu lehioke gaur telebistari, Euskal Telebistari, horra gertzen diran gauza horiekin, eta esan dudana lehen, Miarrizko Frantzitik emandako legeak Euskal Herrirako oso ondo datoz, eta Espainiatik emandakoak ezain ongi. Iturriak onak dira? Bai.